gaude ere, 27 pertson gure gelan daude, mundu hoberenak gara laugarren ge. Zerua garbi eta urdin, erabaki genuen barbakoarekin. Urgarriuan jolastu, gure pelota egin, hondatza egon nintzen nire lagunekin. Gauza janari ez dago gozoa, gaur erosten nire gerrikoa. Ezin dolotu eta nago potoloa, gustukoen duguna pizza barbakoa. Izena perikin, atzikusi nuen zaldi botaka egin, eta nire amonak badauzka biarrain, oso jatorrak dira txakurrak gurekin. Zaharrak ez dira, animalia asko daude Australia, kontinentean handiena, politena Asia, nire gustokoena Paris eta Frantzia. Baten gara eskolara, eskola eta gero goaz etxetara. Bidean ikusi nuen uso eta enara, arratoia guretzat itxusiena da. Divertigarria, tokatzen gelean dugu Baskoniako handia, kamiseta daukate urdin eta gorria, guretan egonena